urtero egiten deun legez, aurten ere herri kirolei tarte bat eman nahi izan dieu, eta ikusiko diteu, alde batetik Aimar Irigoyen herri jasotzaia, hau erdi bedaio arra denez, urtero gure konbidatu berezi izaten da, eta gero beste alde batetik aizkolariak izango ditugu. Aurten izango ditugu Eneko Otaino, Beizamarra eta Julen Alberdi Azkoitiarra. Batetik zeinek kolpe gutxiagotan moztu, hori egingo da lehenengo lana, gero sartuko da Aimar 163ko rektangularrarekin, 2 minutuko txandan zenbat altxaldi egingo ditun. Gero zeinek azkarrago moztu, enborra, hori izango da aizkolarien bigarren lana. Berriro sartuko da harri jasotzaia, Aimar Irigoyen, eta berak 113ko zilindrikoarekin 15 altxaldi egingo ditu. Ondoren, berriro aizkolariak sartuko zaizkigu, eta 6 egur biak batera hasita zein lehenago moztu. Eta azkenik bolarekin, 100 kiloko bolarekin, Aimarrek agurra emango digu. Egia esan, badau ja ohitura bat, jendea ere hurbiltzen da, saiatzen gehaldan eta, ikuskizun erakargarriena jartzea, beti pixkat aldatzen eta jende gazteari lekua ematen eta saiatu nahi dugu intzat horretan. Nik uste badaula jendearen artean oso errotuta dagoen kirol bat, ez? Eta orduan, kirol berrik hor daude, baina herri kirolai beti daukea bere leku eta edozein herritan. Bedaio badauke bere tradizio bat eta jendea hurbiltzen da bai dantzara eta bai herri kiroleta. Egesan, jai batzuk jendea erakartzen duena eta guk saiatzega horretan egitaraua eta hurbildu arazten ere. Oso ona, eguraldia ere, lehenengo egunean kaskarragoa izan zen, baina ondoren eguraldiak asko lagundu eta holako herri txikietan oso importantea da eta giro oso ona, jendea hori parte hartzen, dantzan eta herri afarian eta parte hartzen ekimen guztietan orduan oso pozik gaude.